Vai, Manua, Manua. Yo le dije, ahora vais a hablar con... Bueno, luego estamos, ¿no? Mande una iglesia, igual. Vamos a correr por Niño. Venga, nada. Ya está.
Kaixo! Hasiko gara puskabintza, bale? Hasiko gara ya! Orduan urbildu denak, lagunak! Txokolatea ja edo duzue, Ja duzue txokolatea! Urbildu lagunak, urbildu! Utsi bat duzue ja txokolatea, ja bukatu da, ja está. Kaixo! Bale, hori puskabintza egiteko, bakizu ezer den puskabintza? Zu bakizu ezer den puskabintza? Esango dituzu. A ver. Ez que ez da llegatzen, etorri. Zer da puskabintza, laguna? Zer egiten dugu? Norbait lagunduko dio? A ver, amatxo bat, igual. A ver, amatxo, etorri. Zer egiten dugu puskabintza, lagundu jozu lagunari? Gauzak eskatu, dobildu. Baina gauzak eskatu jendeari? Merkatuta eta... Bale. Auzoko dendetan, gauzak eskatu, gero astelenean jateko denon artean, bale? Orduan, egingo ditugu 3 talde. A ver, nori izango da lehenengo taldearen arduraduna? Ni. Maili, zu izango zara arduraduna? Prestatu duzu? Badakizu hori ze komertzio diren? Abestuko duzu? Venga, abesti bat eskatuko diogu Maili! Aupa Maileka, O-R-R-I-K-A, korri, ka. Txalo bero Maili! Baixo, Maili. Vale, orain, bigarren taldeko arduraduna nor da? A ver... Empti! Enara! Txalo bero bat enara. Eskatuko diogu abestea ere? A ver, eta hirugarren taldearen arduraduna? A ver... Amatxo bat izan barko da? Vale, txalo beroa! Bi arduradun! Horrean! Vale, orain egingo ditugu 3 fila 3 taldeak osatzeko, bale? Orduan, hemen fila bat, horrela, pum! Hemen beste fila bat, pum! Eta hemen beste fila bat, pum! Vale. Horrela, bi, eta 3! Venga, va, fila. Gurasoak lagundu pixko bat. Parte hartu behar dugu denak, da derrigorrezkoa. Vale, oso ongi, barrote denak. A ver. Bueno, gutxi gora bera, Pues venga, hasiko gara. Talde bakoitza bakin gara ya. Apae! gertatu da. Zer egingo dugu, jaguan?
Pues orduan pasen beste txoko batea, ez? Probatzera. Venga, ba, guazen. Oso ongi, ezaro bero bat. Oso, bilasker. Urrengora! Hala, guazen. Tuko dugu bitartean zein den gure urrengo... A ber, guazen gure bilbate bitera, etorri, bitartean beste lagunak Tori. Zerortu. Estaremos aquí, Magali, ¿vale? Nos queda Emma, ¿vale? Claro, escuchas, estamos aquí. Hemen daukagu azken taldea. Bigarren taldea dugu hemen. Zer da hori, zer lortu? Mosto! Oso ongi, txalo bero bat, ere bai! Eta hemen du mosto gehiago! Amona Josefina, zer duzu esateko? Oso pozik nagoela hemen, gora alde zarra, gora osoa! Ale, ze motivatu asnatu den Amona Josefina, dale. Venga, aurrera taldeak, aurrera! Berdinez,
¡Hala, venga! ¡Corta! Directamente, ¿eh? Vamos ya. Venga, va. 1, 2, 3.
Mila colores danza mio sepa, mila colores danza mio sepa. Arrosada con el campo Mila colores danza mio sepa, mila colores danza mio sepa. Aikatzun berriari, inagia